Donostian, emakumezko arropa denda ugari daude, baina badago denda berezi bat. Moda beste ikuspuntu batetik ikusten du. Bertan ez duzu arropa soilik topatuko, estiloa saltzen dute bertan. Bikandi, estilo tailerraz hitz egiten ari naiz. Bergara kalean daukagu, bosgarren zenbakian, etorri nirekin ezagutu nahi baduzuen. Etorri Bikandira. Moda komertzioaren kontzeptu ezberdin bat dakarkigu Bikandik. Moda modu pertsonalizatuan aurkezten digu, bezeroaren neurrira eginiko bildumak eskainiaz. Suedia eta Italiako arropa etxeak edota bertokoak ere topatuko dituzu. Diseinu ezberdin, soil baina oso jantzigarriak eskaintzen dituztenak. Hiriko beste dendetan topatuko ez duzun arropa eskaintzeaz gain, irudi aholkularitza eskaintzen diote bezeroari. Edozein momentutarako arropa aproposena topatzen lagunduko dizute bertan, eta nahi izanez gero, zuretzako bakarrik denda izteko aukera emango dizute.